Pirritx, porrotx eta marimototx, ederra eta marmartia. Parkean dira Pirritx eta marimototx. Poz-pozik ari dira jolasean. Eta halako batean, Pirritx Marimorengana hurbildu eta zerbait esan dio belarrira. Une horretan bertan, heldu da porrotx. Igerri du sekreturen batekin ari direla beste biak, eta eurengana hurreratu da. Aizue, zer ari zarete hor marmarka? Neukere jakin nahi dut. Sekretua da, porrotx. Esan dio Pirritxek. Eta? Ezin dira zuen hiri ere esan? Porrotx muturtuta. Ezin diote esan, bestela etzen sekretua izango. Marimototxek esan dio, jakin nahi badu, bi lekutara joan daitekeela. Jaio zen ospitalera, eta txikitan bizi izan zen baserrira. Esan sekretua zuek, errezagoa da. Lan apur bat egin, porrotx, erantzun dio Marimok. Jakin minak erretzen dagoenez, ospitalera joan da porrotx. Han jakingo omen du Pirritxek eta Marimototxek eskuartean erabilitako sekretua. Hori esan diote behintzat. Ara heldu denean baina, berehala konturatu da ez dakiela nori galdetu, nola galdetu. Zer galdetu behar duen ere ez daki. Hala ere, aurrera egin du porrotxek eta ari eta honi galdetzen hasi da. Informazio bulegoan, erizainei, medikuei. Aizu, zuk badakizu sekreturen bat? Galdetu dio mediku bati. Ezurren sekretuak ezagutzen ditut nik, esan dio. Horretaz naiz aditua. Ezur guztiak dauzkat, eskerrik asko, erantzun dio porrotxek. Eta ezurra kontatzen geratu da bazter batean. Erizain bat ere hurbildu da eta ari galdera. Aizu, Pirritxen sekretua ezagutzen duzu? Erizainak erantzun. Zer da hori? Birus berri bat? Denak barrezka hasi dira. Ospitalean ez duenez erantzunik topatu, txikitan bizi izan zen baserrira jo du porrotxek. Seguru daki han topatuko duela sekretua. Ospitalean inork ez du ezagutzen, inork ez du inor ezagutzen. Nola jakingo dute Pirritxen sekretua. Baserrian ez da inor, abandonatuta, baina porrotxek oso ondo ezagutzen du. Inguruetan ibili da begira, barrura sartu da, armairuak meatu ditu, tiraderak, zokoak, zirrikituak, ezer ere ez. Sagu txiki bat geratu da bere ondoan, begira, eta porrotxek galdetu dio. Ba aldakizuzuk zein den Pirritxen sekretua. Baina honek ere ez dio erantzun. Etxita eta haserre joan da porrotx etxera. Ez du afaldu eta gabon esan gabe joan da ohera. Ez diotelako sekretua esan nahi. Goizean esnatu bezain pronto, Pirritx eta Marimototx sartu dira gelara kuadro bat eskuan. Porrotxentzako oparia da, argazkiz betetako kuadroa, porrotx jaio zenetik eta gaur egunera arte. Hori zen sekretua beraz, horregatik joan behar zuen porrotxek ospitalera eta baserrira, orain ulertu du. Eskerrik asko neskak, ederra kuadroa, ahaztuta neukantzelako guapoa nintzen umetan. Marimototxek erantzun, orain ere bazara. Guapoa eta marmartia, gehitu dio Pirritxek. Eta barkatu bart gabon ez esatearren, orain esango dizuet, gabon!